Kaixo atxaldeon, hasiko gea azaroko ikosko bilkurakin. Atxaldeon, eta hasteko gai ordenarekin hasi aurretik bi puntu ditugu gai ordenean agertzen ez dienak eta bozkatu egin behar dienak gai ordenean barneratzeko. Beraz, banaka jungo gea bozkatzen. Lehenengo izango litzeteke mozio audelek proposatutakoa konpromisoa onartzeko eta tokiko politikan emakumeenganako indarkeria eta sexismoaren aurkako udalekintza plana egiteko prozesua irekitzeko. Beraz, bozkatzen dugu. Aldeko bozkak, hau batez, onartuta gelitzen da. Eta bigarren puntua osoko bilkuran gai ordenean sartzeko izango litzateke euskararen eguneko adierazpena. Beraz, aldeko bozkak, hau batez onartuta gelitzen da. Beraz, azkeneko puntu bezala, 8. eta 9. puntu bezala, sartuko liake. Hasten geha lehenengo puntuarekin, izango litzateke 2025ko urriak 9an egindako aparteko eta presazko bilkuraren akta zirriborraren onarpena. Zerbait esateko? Bozkatzen dugu. Aldeko bozkak? Hau batez onartuta gelitzen da. Bigarren puntu izango litzateke 2025ko urriak 30ko udal batzarrak egindako batzarraren akta zirriborraren onarpena. Beraz, bozkatzen dugu. Aldeko bozkak? Hau batez onartuta gelitzen da. Hirugarren puntua izango litzateke diru-sarrerak bermatzeko eta gizarte inklusiorako udal laguntzak programa arautzen duen ordenantzaren hasierako onarpena, espedientea 2025/0003. Hemen informazio batzordetan azaldu zen bezala eta gaina gizarte zerbitzutako koordinatzailea etorri zen eta beak pixkat bai azaldu zuen nondik eta norakoak regulatzeko aspalditik zebitzan regulatzeko reglamentu edo kasu honetan azkenean ordenantza izango da, baina regulatzeko orain arte egiten dituztenak eta erabiltzen dituzten erabiltzen dituzten moduak laguntzak banatzeko eta bai uste zutela beharrezkoa zala jasotzea ordenantza baten, alde batetik araudi izaera hori izateko, baina publikotasuna ere edukitzeko, publiko izateko eta eskuragarri pertsona guztientzat, eta orduan hori da pixkat gizarte zerbitzutatik egin duten lanketa, eta da dauden zerbitzu guztiek eta eskaintzen dien laguntza horiek arautzen ditun ordenantza. Printzipioz, ez da ezer berria gai batzuk baina oso gutxi, baina bai da nolabait konpendio bat egitea eta jasotzea orain arte laguntza ezberdinetan hartu dien irizpideak eta erabiltzen dien baremo horiek eta jasota gelditzea ordenantza baten. Zerbait esateko kasute, eldereik. Bozkatzen dugu. Aldeko bozkak. Hau batez, onartuta gelitzen da. Laugarren puntua, izango litzateke kreditu gehigarrien espedientearen berri ematea. Izango litzateke espedientea 2025/0016 eta dekretua 2025/1776. Zentzu honetan, antolaketa informazio batzordean pixkat azaldu zen honen nondik norakoa, kontu ematea da, ez dakit galderari baldin badago, zalantzari gelditu baldin batzan, galdetu eta bestela kontu ematea izango litzateke. Bosgarren puntuarekin, kontu hartzailearen ingerak izango litzateke 2025/24 eta 25 espedienteak eta ebazpenak 2025/1718 eta 2025/1719. Berri ematen da. Seigarren puntua izango litzateke 2025ko urrian zehar onartutako alkatetzako dekretuen berri ematea, B25/1333 zenbakitik hasita B25/1756 zenbakira. Berri ematen da.
Zazpigarren puntua, Ordiziako desfibriladoren programa eguneratzeko talde sozialistak aurkezten duen mozioa. Ana? Bueno, en este punto, como Grupo Socialista, planteábamos la actualización del programa y lo exponíamos así en la exposición de motivos. Bueno, paso a leerlo y luego os realizo algunos comentarios. Desde el 2018, el Ayuntamiento de Ordizia desarrolló una red de desfibriladores externos en espacios públicos claves, como el Polideportivo Majori, Altamira, la Casa de Cultura Barrena, el Centro Social Suaisti, la Policía Municipal, Protección Civil, etc. Esta iniciativa tenía como objetivo contribuir a la mejora de capacidad de respuesta ante emergencias cardíacas, reforzando la seguridad y el bienestar de la ciudadanía ordiciarra. Sin embargo, los avances tecnológicos, la evolución normativa del País Vasco y las buenas prácticas emergentes, como la creación de redes de farmacias cardioprotegidas en Guipúzcoa, hacen necesaria una revisión y actualización del programa municipal. La formación continua, el mantenimiento de los dispositivos y la ampliación de la cobertura territorial son elementos claves para garantizar una cardioprotección eficaz. Por todo ello, el Grupo Socialista presentamos la siguiente propuesta de acuerdo. 1. Realizar una auditoría técnica de desfibriladores existentes, en las que se evalúe el estado de los dispositivos, la ubicación estratégica y la accesibilidad, las necesidades de renovación o ampliación. Como punto 2, actualizar el mapa municipal de desfibriladores, incorporando nuevos puntos en zonas de alta afluencia, como pueden ser parques, centros escolares, instalaciones deportivas menores, farmacias locales. Punto 3. Establecer un protocolo de mantenimiento periódico, revisiones técnicas, semestrales, sustitución de baterías y electrodos, registros digitales de intervenciones. Punto 4. Ampliar la formación del uso de los desfibriladores, ofreciendo cursos gratuitos no solo a personal municipal, sino a comerciantes, hosteleros, asociaciones de vecinos, deportivas, etc. 5. Instalar señalización universal y visible en todos los puntos cardioprotegidos y difundir el mapa actualizado de la web, en la web municipal y en las redes sociales. Explorar la incorporación de desfibriladores móviles en patrullas de brigadas de mantenimiento, en vehículos municipales para mejorar la capacidad de respuesta. Y como último punto, solicitar la financiación complementaria tanto a la Diputación Foral, al Gobierno vasco, a los fondos europeos vinculados a salud pública y resiliencia comunitaria. Actualizar el programa de desfibriladores, en opinión del Grupo Socialista, es una inversión directa en vidas humanas y refuerza el compromiso de Ordizia con la salud pública, la prevención y la atención inmediata ante emergencias cardíacas, porque cada minuto cuenta y cada desfibrilador puede marcar la diferencia. Estamos en la Junta de Gobierno que teníamos anteriormente. Nos parece de vital importancia, y nunca mejor dicho, porque lo que estamos haciendo es procurar salvar vidas, es que se genere un proyecto ambicioso. Entonces, entendemos que aquí se tiene que realizar una auditoría, porque la auditoría es necesario por personal técnico competente para establecer con este compendio que podemos tener tanto de normativas como de estudios previos, cuáles pueden ser, en este caso, las mejores maneras de tener identificados estos desfibriladores, quiénes pueden acceder a esa formación, dónde los tenemos que poner, cuántos se tienen que poner. O sea, no es cuestión de incorporar pues 2 desfibriladores más o 3, sino tener un poquito en cuenta esas auditorías que al final se trata de personal competente y técnico y que sabe de lo que habla. Por poner un ejemplo, el otro día estuvimos visitando el centro de Suaisti, en el que existe un desfibrilador, pero por ejemplo se encuentra en la planta de abajo. A mi entender, teniendo en cuenta que las personas más vulnerables se encontraban en la planta de arriba, pues posiblemente, bajo mi criterio, pudiera ser viable que en este sentido pudiéramos llegar a tener hasta 2 desfibriladores, que no tuvieran que esperar a tener que subir el desfibrilador de la planta de abajo a la tercera planta, que es donde están las personas más vulnerables. Por eso me parece importante esta auditoría, y lo que proponemos aquí son una serie de acciones y de medidas que establezcan un procedimiento claro y un uso claro y una instalación de los desfibriladores que sean necesarios a través de ese informe que se presente en la auditoría. Bueno, tokiko gobernu batzordean azaldu dugu egia da aurreko legegintzalditik aurkeztu ziguten proiektu bat dagola eta pendiente dagola, eta bere garaian ere aurkeztu zen. Bueno, aurreratzen dugu, naiz eta egitasmoarekin
bat etorri, abstenitu ingo gehala, hemen jasotzen dien gauza batzutan, iruditzen zaigulako, ondo dagoelako ekimen bat egitea, baina ez dakit dagoeneko dauden gauzak txertatzen die, gauza batzuk aipatzen dieta ez da argi gelditzen zeini dagokion edo ez dagokion, esan nahi dut, dagoeneko desfiladore mugikor bat badute udaltzainak eta kotxean eramaten dute zerbait gertatzen baldin bada, eta Eusko Jaurlaritzak ateratako dekretuaren arabera horra aipatzen den bezala, legea betetzen dugu, naiz eta hobetu daiteken inorrek ez du hori esaten, baina afluentzia handiko lekuetan jarrita eta ikastetxeetan beraiek dute. Hemen aipatzen da ere farmaziak, farmaziak badute aukera beraien elkargotik, kolegiotik eskatzeko desfibriladorea, eta orduan hor, ikusi beharko litzateke nola koordinatzen gean, baina ez litzateke gure kontua, ez? Eta, revisio tekniko hori ere bere garaian jarri zituen enpresarekin egiten da, eta baterien eta elektrorien mantenu hori egiten da. Orduan, momentu batzutan sensazioa ematen da, hau ere ekarri da, ekarri baino lehen ez da galdetu, nola dagon, zer dagon, momentu batzutan sensazioa ere ematen du, bai, ondo dago ekimena, ez dakit galdetu aurretik edo adorno horrekin, puntu hori eman nahi dugun, ez? Komentatzen genizuen bezala, bere garaian desfibriladorez bete dezakegu herria, baino ez baldin badago gero horiek erabiltzeko jendea zaitasun handi badaukagu, bere garaian bertan, ermuan bertan kokatzen den Besenkardio enpresak bai egin zigun proposamen bat, nun beste herri batzutan egin duten bezala, bai planteatzen da horrelako ekimen integral bat, nun beraiek fabrikatzen dituzte desfibrilagailuak, baina bai planteatzen dute desfibrilagailu horiek eraikin publikotan ondo daudela, baina kanpoan jartzea, eremu publikoan jartzea, eraikin publiko horiek itxita egon daitezke zerbait gertatzen danen, baina hortaz haratago eta mantenua jarraipena eta egitea zaratago, bai planteatzen dutena da, beraiek badute aplikazio bat, aplikazio hori beraiek ematen dituzten formazio eta kurtsoetan parte hartzen duten pertsonei eta aztertu zuten herria eta proposatu zuten, hor badaukazute, Rubi taldea ikusi dugu, kirol talde potenteak, uste dugu beraien bitartez ere formazio garrantzitsuak eman ditzazkegula, eta aplikazio horrek egiten duna da, formazioa jasa duten pertsona horiek, bat bitik arazo bat baldin badago jasotzen dute ordizin, urdan eta kalean arazo badago, orduan gertu dagonak erantzun dezake eta jun. Orduan, aurtengo aurrekontutan ere egia da txertatuta zegoela, baina pleguak urteetan zerbitzu berri bada, leku askotan ez da eman, eta egia da kostatzen nahi zaigula martxan jartzea, baina aurrikusita dago, egia da hori egingo dela, berez ikastetxeek 2000-tik gorakoek dute derrigortasuna eukitzeko, guk ez daukagu agian Goierrik, baina 2000 ez dut uste ikasle dituenik, baina badute beraien derrigortasuna, eta momentu honetan guk ditugunez aparte ikastetxeek urdanetak behintzet badakit badaukala, baina ez da guk kudeatzen duguna, baizik eta hezkuntzatik kudeatzen den desfibrilagailu bat da, eta, printzipioz esaten genduna, ez? Horre, bai abstenitzen geha pixkat ezin dalako ekimen baten kontra egon, baina bai iruditzen zaigu hemen azaltzen dien gauza batzuk dagoeneko egiten diela, mantendu hori egiten da, udaltzainek eta ere badute formazioa, baina hor eduki dezakegun gabezia da, esan nahi dut, auditoria egiten dunak, auditoria egin behar baldin badigu legea betetzen dugun edo ez dugunaren arabera, igual esango digu legea betetzen dugula, baina hortaz aparte, eta auditoriak ez badigu gero ematen parke baten jarri behar dugun desfibriladore hori zeinek erabili dezaken edo ez, gelditu gaitezkela hankamotz, ez? Uste dugu bere garaian Besenkardiokin zuen proposamena egokia, baina egokia dela, lizitazio publiko atera barko da, noski, behar dan bezala, eta helburua bada datorren urtean kontratazio hori behintzet martxan jartzea. Eta hemen aipatzen dien puntu horiek betetzea, edozein kasutan, irazi berez, eskoletan, ikastetxetan, beraien ardura eta badute, eta farmaziek badute elkargotik, baina, niri behintzeta adirazi diateniz, ez dute eskatu, ulertzen dutelako, hemen adibidez udaltzainek badutela, bustuntzakoak ez dakit daukan, baina urdanetak badauka, orduan farmaziak beraiek ikusten badute
beharrezkoa edo ez genuke gu jarri behar, esan nahi dut, badute zerbitzu propio bat beraiek jartzeko, ez. Baina, nik uste berriro esango dut, garrantzitsuna bai da, desfibriladoreak egotea, baina garrantzitsuna jendea egotea jakingo duna hori erabiltzen, ez. Egia da, eta hori pixkat azpimarratu behar da, eta ez dakite horren inguruan aurrerago ere eskaerarik edo jasoko dugun, ze bai iritsi zait, bere garaian nintzen azterketan, gure kokapen geografikoagatik eta Zumarraga eta dauden ambulantziak eta bar, egia da ez gehala zerbitzu honena daukan herria, denboragatik esan nahi dut, beste batzuk ambulantzia bertan dute eta igual zorte hori dute, eta holako zerbitzu bat bai uste dut garrantzitsua dela, baina hor bai inbarko duguna da saiakera herritarrak esparru komunitarioa aktibatzeko, ze nik uste, bizitzak desfibriladoreak salbatzen du, baina salbatzen du desfibriladorea erabiltzen dakin pertsona horrek, ez? Orduan, ez badugu pertsona hori formatzen eta abisatzen arazoa dagoen momentu baten, zaila izango da iristea. Bueno, nosotros hemos tenido esta iniciativa para contar con el mandato plenario para que se desarrolle. Nos alegramos de que existiera este proyecto y que se haya desempolvado a través de la moción que hemos presentado. No dudamos en ningún momento que lo que tenemos ahora cumple con la legalidad estrictamente necesaria, o sea, eso no lo ponemos en duda, pero vamos más allá. O sea, con esta moción queríamos dar un paso más. Queríamos tener un informe no de una auditoría para ver si estamos cumpliendo con la legalidad, sino ir más allá supone ampliar el estudio, ampliar la formación, ampliar los dispositivos, ampliar las comunicaciones para que pueda ser más eficiente, incorporando los avisos a través de las personas que estén incorporadas a participar. Y no se trata de una compra indiscriminada, como ya he comentado antes, o sea, no se trata de comprar a 100 desfibriladores, hay que mantenerlos, hay que actualizarlos, hay que dar, muy importante, publicidad, hay que formar a las personas y tenemos que tener a las personas capacitadas que a través de una auditoría nos hagan un estudio en función de las necesidades que queremos y de las ambiciones que tengamos, ¿no? para poder salvar vidas. Entonces, a nosotros nos parece importante dedicarle el dinero y el tiempo a hacer esta auditoría, porque así estaremos salvando la vida de nuestros ordiciarras. Por eso lo presentábamos. Entonces no es un tema de que no se esté cumpliendo con la legalidad, se trata de ir un poco más allá. Bozkatzen dugu. Vale. Aldeko bozkak. Abstentzioa? Vale. Printzipioz, onartuta gelitzen da, aldeko bozkak, EAJ 6, 2 Podemos eta 1 PSOE, eta abstentzioa Bildu 6. Vale? Onartuta gelitzen da. Alkateak 2 bozka dauzka, Maitan ere zea daukalako, beraz 6. Vale. Hola da, bai. 8. puntua. Hola gelitu zen, goatzen zate egin genula aurreko... Biesku gazitzeko, Bueno, ni badakit eta doble bozka dauka. Vale. Venga, 8. puntua, lehen aipatu dugun eta barnera gai ordenean sartu dugun Euskararen eguneko adierazpena. Bueno, bai, badakizu azkeneko urtetan ez dala, berez ja dagoeneko pixkate bai eudeletik eta aldundietatik eta orokorrean adosten dan adierazpen bat ekartzen dugula normalean eta gaur aurten egindako proposamena bai jaso gendun informazio batzordeak justo ez dakit izan ziren egunean edo hurrengoan, eta egia da ez dela sartu, eta horregatik bai planteatzen gendun urgentzia sartzea, dakizuen bezala, abenduak 3 izango dalako Euskararen nazioarteko eguna, pixkate gogoratuz, jasoko Xabier eta Nafarroko eguna ospatzen den egun hortan, Euskararen nazioarteko eguna izendatu zala, bera
suposatzen dalako izan zela euskara, ez, nazioartekotuzuna, esaten dalako Japonen euskaraz hitz egiten hil zala, ez. Eta, aurtengo testuak, esaten du pixkat, nahiko poetikoa edo bintzat polita izan da jaso dugun proposamena, euskara zugan, nigan, gugan, euskarak bide luzea egin du, luzeena, agian, Europa zaharrean, eta hala ere bere bidea ez da amaitu, bizirik dirau, hazi eta berritzen ari da. Zein da sekretua? Zein indar, zein ilusio izan da gure hizkuntza gaur arte ekarri duena? Milaka urte, milaka pertsona, milaka amets eta alegin. Norbanakoen indarrisiak, belaunaldiz belaunaldi, gure hezkuntza zaharra gazte bihurtu du. Debekuen aurrean, eutsi genuen. Isilaraztearen aurrean, hitza berreskuratu genuen. Euskara, gure zaharren hizkuntza izatetik, gazten hizkuntza izatera pasada. Argi izpi berri hauekin marraztuko dugu etorkizuna, euskararentzat aukera berriak zabalik daude. Hazi eta berritu dadin lanean ari gara. Bizigaren mundu nahasi eta aldakorronek ordea zaildu egiten du komunitatearen indarra eta zentzua. Hiztun komunitatea ez da berez mantentzen, zaindu, elikatu eta piztu egin behar da. Horregatik, unea da. Euskararen erabilerako eta transmisiorako bide berriak jorratzeko unea. Aisialditik lan munduraino eta Narbanakotik erakundetaraino euskaraz hitz egiteko gune erosoak sortzeko unea. Belaunaldi berrien artean euskararen transmisioa indartzeko unea. Euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera sustatuko duten ingurune biziak zaindu eta berriak irabazteko unea. Euskararen biziberritze prozesuari segurtasuna emateko indarrak biltzeko eta urrats berriak eta ausartak egiteko unea. Asko dugu egiteko, badugu zer hobetu. Eta prest gaude, euskaraz dakiten eta oraindik ez dakitenekin batera, elkarrekin egiteko. Eskerrik beroena urte luzez euskaraz bizi eta biziarazi dutenei. Zuen lan isiak ekarri gaitu honaino eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du. Pozetik, atxikimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta euskarari distira emateko. Eta euskara guztion hizkuntza bihurtzeko. Euskara da, guztiontzat da. Euskara ezagutzen ez dutenentzat ere ate berri bat da, batzen gaituen hizkuntza bat. Elkar ulertzeko gonbidapen bat. Mundu berri bat irikitzen zaio euskarari eta euskararekin edonori. Ate berriak zabaldu eta lur berriak landuko ditugu denon artean. Hazi emankorragoak ditugu lur berria ereiteko. Atzeak erakus diezagula aurrean nola dantzatu. Norberetik hasita egingo dugu bidea, guztion baitago euskararen jauzia. Zugan, nigan, gugan. Zerbait esan nahi dezute? Bueno, nosotros estamos a favor de la declaración institucional y solamente queríamos añadir que queremos dejar constancia de que la recuperación del euskera es un éxito colectivo, que vamos a seguir apoyando los esfuerzos de las administraciones públicas en defensa del euskera, desde la libertad de elección y desde la obligación de las administraciones, además de garantizar estos derechos. Y estamos a favor de la declaración institucional, nada más. Yo quiero empezar diciendo que esta intervención la voy a hacer íntegramente en euskera, porque aunque aún no lo hable, la respeto, la escucho y por supuesto que la aprendo. Y esto conecta directamente con la declaración que votamos hoy, que recuerda que el euskera avanza con la voluntad y con los pasos de cada una de nosotras y los pasos que cada una puede dar. Votaremos a favor porque compartimos ese mensaje. El euskera necesita espacios donde pueda usarse con naturalidad, tal como expresa la declaración, y ese recorrido también se refleja en este ayuntamiento, donde cada persona se relaciona con el euskera desde su propia realidad. Lo vimos en una anterior funcionaria de la Secretaría que se comunicaba exclusivamente en euskera. Lo vemos en la actual secretaria, en Naya, que combina el uso del euskera con aclaraciones en castellano, muy cercana, con alegría, y esto nos acerca el euskera a todas las personas. Y lo vemos en el alcalde que traduce los textos, por más pequeños que estos sean. Aunque hay muchas técnicas que no lo hacen totalmente, pero también están ejerciendo su derecho. Son ejemplos distintos, pero todos coinciden con lo que la declaración plantea. Un euskera que nos une,
que abre puertas y que invita a entendernos. Y en esa labor, un agradecimiento especial a nuestras intérpretes, Garasi y Garasi, y a todas las personas intérpretes en general cuya tarea va más allá de trasladar palabras. Sostienen puentes entre realidades lingüísticas diferentes y permitiendo que todas las personas podamos participar en igualdad de condiciones y así avanzar juntos, junto a quienes lo dominan, con paso firme y con la serenidad de saber que cada avance suma. Y con este espíritu quiero cerrar. Eta horregatik esaten dut, euskarak toki badu nirekin, poliki-poliki, baina beti aurrera. Eskerrik asko, Bibiana. Baina aldetik ere eskerrik asko. Eta hunkigarria, eskede zentzutea. Eskerrik asko zuri. Bueno, bozkatzen dugu, aldeko bozkak. Hau batez onartuta gelditzen da. Eta azkeneko puntua izango litzateke, mozio udelek proposatutakoa konpromisoan hartzeko eta tokiko politikan emakumeenganako indarkeria eta sexismoaren aurkako udalekintza plana egiteko prozesua irekitzeko. Eta ez dakit bozketa bat egin nahi dezuten, diazuen esku uzten dez, esango diazue. Bai. Bai, besterik gabe adierazi nik irakurriko detela gaur hona dakarkigun hau, baino hemen gauden emakume guztion izenean irakurtzen detela. Talde guztietako udalbatzako emakume zinegotziek mozio hau aurkeztu dute hurrengo osoko bilkuran eztabaidatu eta onartzeko. Mozioa Eudelek proposatutako konpromisoa onartzeko eta tokiko politikan emakumeenganako indarkeria eta sexismoaren aurkako udalekintza plana egiteko prozesua irekitzeko. Euskadiko udalen elkarteak, Eudelek, dei egin die Euskadiko udal guztiei eta hautetxia garen pertsona guztioi konpromiso instituzional eta individuala hartzen politikoa baldintza berdinetan sustatzeko. Deialdi hau testuinguru kezkagarri batean sortzen da. 150 alkate eta zinegotzi emakumeri egindako barne inkesta baten arabera, 60% indarkeria matxista, fisikoa edo ahozkoa, psikologikoa edo simbolikoa jasan edo ikusi dute beren agintaldian. Emaitza horiek bat datoz generoko estereotipoetan oinarritutako kultura politiko androzentrikotik eratorritako egitura arazo bat dagoela ohartarazten duten Europako azterlan berriekin. Eudelek ekimen aitzindari bat aurkeztu du emakumeek tokiko politikan duten indarkeria eta sexismoari aurre egiteko. Horretarako, 33 neurrik osatutako plan malgu bat prestatu du. Sentsibilizazio, prebentzio eta ekintza ardatzetan bilduta. Udal bakoitzak bere ekintza plan propioa garatu ahal izateko, bere errealitatera egokituta, bere autonomia errespetatuz eta bereziki udalerri txikiagoen beharrei erantzunez. Lehen urrats gisa, Eudelek proposatu du udal bakoitzak osoko bilkuran akordio bat onartzea, konpromiso instituzional eta individual hori formalizatzeko eta udal neurriak hautatzeko eta garatzeko prozesua irekitzeko. Ondoren, Eudelek akordio horien jarraipena egingo du, eta txikiten web plataforma bat prestatuko du, konprometitutako udalerriak erregistratzeko. Era berean, Euskadiko udalen elkarteak laguntza, aholkularitza eta laguntza teknikoa eskainiko ditu prozesu osoan. Dei instituzional horri erantzunez eta espazio politiko seguruagoak, berdintasunezkoagoak eta indarkeria sexistari gabekoak bultzatzeko helburuarekin, hurrengo mozioa aurkeztu da Ordiziako udalaren osoko bilkuran. Eudelek egindako deialdi instituzional eta individuala onartzea. Udal politikan emakumeenganako edozein indarkeria edo sexismo prebenitzeko eta desagerrarazteko udal honen konpromisoa adieraziz. Bigarrena, Ordiziako udalari Eudelek bultzatutako erakunde akordioarekin bat egitea udal eremuan indarkeria eta sexismoa prebenitzeko, detektatzeko eta horri aurre egiteko lehen urrats gisa. 3. Udal talde guztien artean barne prozesu bat irekitzea Eudelek proposatutako 33 neurrietatik lehen sorta bat elkarrekin hautatzeko. Ordiziako errealitatera egokitutako udalekintza planerantz aurrera eginean izateko. 4. Berdintasun arloari eskatzea, prozesu hori koordinatzeko eta Eudelekin hitz egiteko ekimen honetan eskainitako laguntza eta aholkularitza teknikoa jasotzeko. 5. Eudeli eta emakunderi erabakiaren berri ematea eta udalaren kanal ofizialetan argitaratzea. Eta sinatzen dugu hemen bertan gauden emakume guztiok.
Bai, nik aprobetxatzen nuke zoriontzeko atzo idatzi genuen taldetik Josu Garrazolan Farola zerikatzen dela eta azkar soluzioatu zala. Ez da ohikoa izaten, beraz, txapo, usan.